Bueno, egun guztioi, antolakuntza eta kontuetako informazioa batzordeari hasiera emango diogu. Lehenik eta behin, lehenengo puntua, akta onartzea, galderarik. Bigarren puntua, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpen berri ematea. En este sentido hay dos transferencias, una de 9.700 euros, que va de servicios de atención ciudadana a trabajos técnicos. No sé si paso la palabra a Salua para que nos explique de en qué se trata. Bale, eskerrik asko Inigo, egunon barriro dan hori. Bueno, bi hauek lotute dauz, bi arlo ezberdinetatik urtetzen dabe, baina biak direz gauza berdinerako. Aurrekontu parte hartzaileek bigarren faserako behar dugun diruarako da. Ze, urte honetan getxo busako prozesu parte hartzaileen dugu eta diru bari geratu gara zati horretan eta, kreditu gehiago behar dugu fase hau amaitzeko. Hori da. Galderarik? Ez. Hirugarren puntua, galde eskeak. Galderarik ez dago, ez da? Ez? Batzordea amaitutzat ematen dugu.